askotan, famosun perfumiek, nahiko aldresak izateko joera daukebe, bat ipat segun ze famoso. O prestigio handi bali mauke, ez da hola izaten. Baina, tiroie eukitzeu izenak, eta ez hainbeste perfumiek, da hori arrisku bat izatea. Kasu aparte, adibidez diseinadorik eta, diseinadore famosasko ondi erropanak, perfume honak manejaituenak. Shakiran kasuen, nahiz dezizen hain goiko produktue, urte askotan produktu guztai izen dinak, publiko konkretu batit, desente guztai izen dinak, eta guk urtero horretik repetu izen dugu Shakira da, dantz eta olakukin. Fuksiakin pixke gauzi aldaitzan, niretzako estetikataen bazie, hau da amarillo, berrile, fuksian ondoren ertzen dena, baina bazi iguala da. Ez da estilo bea, aldain da nire ustez bastante, lehenko zuo zien gehiago gauekuek, emakuminak, baina baita gaztetxuei desente dirigiute, intenso, xamarrak, zentzeio zien, baina guzta ite zien. Hau probatze egunin, ontxe berriz probako memoria egiteko, honek daukena da, emateula itxura batin zitrikuo izango da, eta ez duke azido puntu hori ez dauke, bai badauke horren remanente bat esango deu, ez da gozue, baina neutro xamarra da alde hortatiken. Así que janzteko, emateko, botatzeko erreza da, eta usaitxo bala atzeu. Ez espero iraupen luzie, baina prezio txarrare ez dauke, eta, hasi nego tendentzitan egon gozea. Hau daukuzu drogerien, probatzeko, eta baita ere balberdedrogeria.comen, eta TikTok shopen abarri pintzetzen.